EHZ uztailaren 2, 3 eta 4 itzuliko da Irisarrira eta aurten hainbat berritasun proposatuko dituzte, horien artean antzerkiari zuzendutako espazio bate. Antolatzaileekin izan gara eta bestalde PPDA bezala ezagututako Frantziako kazetari ezagunak difamazioa leporatzen die orain, duela urte batzuk sexu jazarpenagatik salatu zuten emakume, eta artean da Nora Arbelbide eta berarekin hitz egin dugu. Arratsaldeon eta ostirala da, beraz asteburuko planak ere proposatuko dizkizuegu, ongi etorri iparraldearen orenera. Nora Arbelbidek salaketa jarri zuen Frantzian oso ezaguna den Patrick Poivre d'Arbour kazetariaren aurka izan ere, MeToo kanpainaren ostean, Frantzian Balance ton Porc leloarekin Twitterren hainbat lekukotasun izan ziren 2017an sexu jazarpena jaso zuten emakumeenak. Kanpaina horren bidez jakitera eman zuen Norak 2003 urtean Martinika uhartean kazetarien kolokio batean parte hartzen ari zela, kazetariak harremanak eduki nahi izan zituela berekin. Orain, Frantziako kazetariak difamazioa leporatzen die salatu zuten emazteei, tartean Norari. 16 emazte horietan izenetako bat nirea da. Mementuz ofizialki ez dut jaso ez deik, ez gutunik, baina kolektiboki nola antolatua garen, badakit jakinarazi barne naizela. Kazetari oso ezaguna da, PPDA bezala ezagututakoa, 20 urte baino gehiagoz izan baitzen Frantziako berrisail nagusia aurkezten. Norak jarritako salaketak ez zuen segidarik izan gertakarien aintzinatasunarengatik. Jarriko dut badakit preskribitua dela, zedula 20 urte beteko dira helduden urtean, egunkaria etxizen zelarik izan zen eta gai horren inguruan izan zen. Eta bainan bat gehiago da, eta beraz behindartzeko salaketa. Eta gisa horretarat, azkenean izan gira 16 salaketa jarri dutugunak. 16 izan gara, 17 ere orain uste dut, 7 bortxaketagatik. Eta 25 bat lekukotasun, azkenean badira 40 bat seguraski ere anemenka publikoki mintzatu direnak, anonimoki. Bere hitzetan, bortxaketaren kulturaren adierazle da salaketa hau. Hor ari gira, bortxaketa kulturaren kontra, mekanismoaren kontra, gizon hori poderez betea den gizon bat da, impunitate totalarekin, podere hori erabili du bere bortxaketak pairarazteko, eta beraz gainditzen du ere gu ura, gure nahi alizateke gizarte osoak oartzea aski da orain, ala. Euskal Herria zuzenean festibala Irisarrira itzuliko da uztailaren 1-tik 3. Krisi sanitarioak aginduta iazko edizioan hainbat neurri sanitario errespetatu behar izan zituzten, baina aurten betiko ereduarekin eta pandemia aintzineko espirituarekin itzuliko da kultur ekimena. Festibala inoiz baino ederrago, zoriontsuago izanen da, behiz kultura pizten zauku, behiz eskuragarri zauku, beraz kristuan ilusioa dugu eta motivatuak gira edizio paregabe baten antolatzeko. Gainera berritasunez josita dator. Aurtengo berritasunak, beti bezala plazan eta pentsean programazioa izanen dugu, bai ikusgarri, dantza, kontzertu. Aurten plaza urrilik ukanen dugu, egunean zer urrilik utzi nahi dugu. Hola planteatu genuen 2019an, justuki kultura denei eskuragarri zaiteko, eta bai familiak etortzeko aurrekin, eta beraz pentsea ordainduz izanen da. Eta urten idekiko dugu ere gune behi bat, antzerkirako dedikatua den gune behi bat. Aurten iraganen den 26. edizioa hainbat lur mundu bakarrean lelopean iraganen da. EHZ-ak erakutsi dugu 96tik urtero sortzen duela mundu berezi bat, eta batez ere iaz ikusi ahal izan dugu hori ez pandemiatik kanpo, lortu genuen gune bat mundu bat sortzen denen artean, eta hori da ere EHZ-ak duena denen artean aniztasuna horrekin, bai musika eta bai beste kultur espresio batzuekin.
denak elkartzen girela momentu batez, mundu bat partekatzen dugula eta pixkat hori nahi genuen azpimarratu. Deia festivala beti probintziz ibili da, beraz erakusteko festivalak beti guneetan, hainbat guneetan, beti munduan egoiten dela, gero hortik ere kultura instasuna beti hainitza dugunetz festival denboran, alako aldagiak, hainbat ahlo ere lantzen dira, musika, antzerkia, dantza, eztabaidak, beraz da orokortasunan harturik. Programari dagokionez, kontzertuak, dantzak eta antzerkiak ikusteko parada izango da eta bertsolariek ere parte hartuko dute gitarauan. Segituko dugu azken urtetako pixkat hildo beretik euskal taldei eman ez olako esena handi batean aritzeko parada, beraz izango ditugu Ezpalak, Ibilbedi, gisako gazte euskal taldeak, edo izan dezakegu ere Niko Etxart, mitikoa, eta hainbat urtetan, eta betxotzute atxezetan jadanik aritua dena, eta nistasunera joko dugu, adibidez Kalin Magian beste estilo bateko, gehiago elektro-tekno estilo bateko DJ bat ekarriz, eta horrenik sorpresa asko ditugu ere programazio aldetik. Festivala ez litzateke posible izango laguntzaileri gabe eta hain justu laguntzailei mezu bat helarazi nahi izan diete. Zero behar izaten ditugu 100 laguntzaile, iaz kontatu genituen 600 laguntzaile izan genituen, eta urten ere bide beretikoaz formatu antzekoa izango duelako festivalak. Laizterri izan ematen alko da webgunean, eta hori animatzen zaituzten denak laguntzaile izaitera, momentu onak pasatzen dira, eta parte hartzen da olako proiektu bat egikaritzen, beraz goza polita da. Prezio berezian salgai ezarritako sarrerak azkar agortu ondotik maiatzera arte itxoin barko da sarrera erosi ahal izateko. Ikus-entzuleok, asteburuko planak proposatuko dizkizuegu ostiralero bezala eta gaur bertan egonen den ikuskizun batekin hasiko gara, zehazki hiriburura joanen gara, arratsaldeko 8:30 bertako elizan aizegoa kantuz abesbatzak kontzertua eskiniko baitu. Maialen Errotaberek zuzentzen duen gizonezkoen koroa da, eta sasoin abiatuko dute kontzertu honekin. Maialen Errotabere musikagilea ezaguna oso, zuzendaria ere badakizue, eta tartean 50 gizonez osatutako aizegoa gizon abesbatza zuzentzen du, bestalde Buaminak emazte abesbatza ere zuzentzen du bere 50 kantariekin, eta baita aizegoa txiki koroa ere 6 eta 17 urte tarteko 50 bat aurreze osatua. Oraingoan esan bezala, aizegoa kantu zen kontzertua hiriburuko elizan gaur bertan arratsaldeko 8:30 eta sartzea urririk. Hori batetik eta bihar hitzordu nagusia dugu Baigorrin, Aitor, Nafarroaren eguna, azken 2 urtetan ofizialki egin ez dena, eta beraz, itzuli dena. Itzuli dena eta ezoiko datetan itzuli dena gainera, ongi dakizuen bezala normalki apirileko azkeneko igandean izaten da, baina aurtengo urtean hauteskundeen bigarren itzuliarekin bat egiten zuenez atzeratu egin dute, eta igandean maiatzak bat izan beharrean biharko larun batera aurreratu dute. Berri ona nolabait parranderoentzat. Da zer da Nafarroaren eguna? 1979an hasi ziren eguna ospatzen, Nafarroa Garaia eta Nafarroa Behereko bizilagunak Nafarroaren batasun hori edo nafartasun hori ospatzeko, eta jadanik ez bakarrik Nafarrentzat, baizik eta Euskal Herriko biztanle guztientzat oso egun garrantzitsu eta berezia bihurtu dena, eta bertan izaten ditugu egun guztian zehar bertsolariak, dantza, musika, desfileak, denentzat, eta esan bezala aurten egun bat lehenago, larun batez, beraz, seguraski ezoikoa den edo normalean zailagoa den gaualdia ere luzatuko dena. Baigorrin esan bezala, desfilea goizeko 11:00 izango da, eta hortik goiti egun guztiko plana Nafarroa Bereko Baigorrin. Sekulako jendetza egongo da ziur, animazio asko eta galdu ezineko hitzordua da badakizue, eta bihar bertan beste azken proposamen bat, baina kasu honetan Xiberura joanen gara, ez da Jurre? Hori da, Maulera, Xiberoko zoardiak 50 urte ospatzen ditu, eta ekimen edo hitzordu oso garrantzitsu bat antolatu dute bihar gaueko 9:00, eta hain zuzen Benito Lertxundi igoko da taula gainera, oriotarrak bere kantu ezagunenak eskiniko ditu, eta horrez gain, kontzertuaz gain, hainbat dantza emanaldi proposatuko dituzte, Topa Noka, Kautere Ballet, Danseur sur le terre, eta hitzezitz taldeak ere beren emanaldiak proposatuko dituzte. Hain zuzen, biharko hitzorduaren sarrera 20 eurotan izango da. Ikusentzuleok, Oietxek gaur ditugune zuei proposatzeko ditugune planak, eta Benito Lertxundiren irudiekin amaituko dugu saioa. Asteburu ona izan.